epaimaiak azkar egin ditu aurtengoan lanak eta dagoenekoz, badaukagu irabazleen berri. Dakizuen bezala 5. bikotetik aurrera, dieta jasoko dute dantzariek, eta hasiko naiz 4. lehenengorako sari emailen berri emanez. 4. saria, Oriora doa, Bidaz Manterola eta Jon Alkainek jasoko dute 4. saria, 225 eurorekin. Txalo bero bat bikoteari, eta hurbildu daitezela holtzara, Bidaz Manterola eta Jon Alkain, 4. saria zuentza da. Udal ordezkari batek emango dizue 225 euroko laguntza. Zorionak, aurtengo txapelketako 4. bikotea, Bidaz Manterola eta Jon Alkainek osatzen dute. Tira, eta 4. 3. joango gera, eta hauek 3. saria Lezora doa. Intza Erauskin eta Mikel Esnaolak jasoko dute 3. saria, 250 euro eta Garaikurra, udal ordezkari batek emana. Zorionak, bikote, 3. saria zuentzat, Intza Erauskin eta Mikel Esnaola. Lezora doa, Azpeitiko dantza sueltoko 3. saria. 2. saria ere herri berdinera doa, Lezora, Ane Jaunarena eta Endika Osarentzat da. Aurtengo 2. saria. 275 euro eta Garaikurra, Lezora, Ane Jaunarena eta Endika Osarentzat udal ordezkariak eman da, eta gure txaloak, gure zorionik beroenak. Eta lehenengo saria, herrian gelditzen da. Azpeitiarrentzat da lehenengo saria, Jone Arriaran eta German Aranburuk lortu dute lehenengo saria. Azpeitiarrentzat, 300 euro, Garaikurra, txapela eta zapia. Eta nola ez, gure zorionak, gure txaloak. Txalo bero bat, Jone eta Germanentzat. Lehenengo saria da, aurtengoan zuentzat, 54. dantza suelto txapelketan, Azpeitiarrak izan dira, Garaile, Jone eta German, eta txalo bero batekin emango dizkiogu gure zorionik beroenak. Eta besterik gabe, ohitura ona dan bezala, txapeldunei, zapidunari, dantza egin dezaten eskatzen diegu, eta horrela amaituko dugu aurtengo gure dantza suelto txapelketa. Santo Tomas egunez, urtero, Luis Alberdik, beltzak antolatzen duena Azpeitiko udalaren laguntzarekin, besterik gabe, ondo bukatu Santo Tomas eguna, oraindik denbora asko daukagu, dantzatzeko eta ondo pasatzeko, eta urrengo urtera arte. Txalo bero bat dantzariei, eta laizter arte.